Ai, ama, hau da burrunda, barkatu, baino hemen egia induzketa bat iten, bai, arkeologoen induzketa bat, eta arantzaikoak etorri eta kiskon zulo zarraindu eta behitu, ze topatu duen guain gozu. Ai, ama. Zigotera, hau. Ai, ama. Gauza gehiore bada, hemen, Ditu horrekin zon peuta. Izan, gotea. Biore. Izan, Hudik hau gauza raro eta paututu. Eta beste aurrera kutsi die. Izan, gotea, hau. Ai, ama. Lagunak, enaizela erotu, Hemen naho, bigon bidatukin, bai. Eta, bikote, Maite eta Zuberri, zuek olako topatzea dituzue, zulo egiten zaudeten nian. Momentuz ez, baino tokatuko da, Diara munian tokatuko zaie, ez da? Bai, etorkizunean, seguro, bai. Mendi 2000 urteta edo, bai. Seguro, bai, lehenu hori bai, Igual, bai. Plastikok, telefonok eta danetikan, ez da? Seguro, bai. Bueno, zuek arantza dintzabete lanian, zeiten dezu zehazki? Gu zehazki etnografia saieko kidegea, eta, gure lana da, nolabait, gure gizarteko ohitura, kultura, tradizioa, eta batez ere baitare objektu materialak jaso, ikertu eta balion jartzea, ez da? Bai, hoi da, hortan ibiltzen gea, arkeologian ere pixkat ibiltzen gea, baina ez ditugu aurkitzen olako objektu. Laizte topatuko eta ez gutxi, Seguro. Bai. Bueno, eta zuk alden zemuz moldatzen zate? Bueno. Zuzea hemen, txefa, nagusiki. Pixkat moldatzen gea, pixkat, Pixkat? Bai. Zure maite zemuz Nire moldatzen. maian bai. Seguro bai. Bueno, ikusiko zuela unak, eundoko ogitarteko ingo deu, eta ondo pasa, eta asko ikasi. Bueno, bikote, gaur esan dizuet, eundoko gitarteko ingo deula, jatekoakin eta ibiltzatzet ere bai hor, ze jaten zuen, nola, ze prestatzen zuen. Jatekoa nola, efimeroa dan, ez, baino jateko erabiltzen zituzten erramientakin eta tresnakin, bai, noski, bai. Bai, ikertzen dugu, gaina importantia da, jakitea lehenoko gizarteak eta ze jaten zuten, eta ze azkenen kulturan parte da, eta jakiteko eguneroko bizitza nolakoa zanta, importantia da. Noaino kuntzeate, noaino harrapetu zuen tresnak edo ez dakit ibiltze zaten, ez dakit, 5.000 urte Kristo aurretik edo oendala 600 urteko historikin. Gu oso interesatuta gaude, azken aldin, objektu industrialekin, ez? Azkeneko garaionekin, igual garrantzi asko eman zaio, Euskal Herrie mereztigarren mendeen aztertzei, edo 20. mende hasieran, baino, industria garai hori ez, 60. hamarkada hori ere hor dago, eta, joan da, eta, Eta galtzen nahi dira gauzak, eta harrapatuta ez galtzeko, ez da? Hoixe. Bai, gaina gaur dana erritea, eta botaitea, eta deseinitea, urtu eta desein baino lehenu, zuek hor, ondo harrapatu, bale? Bueno, ingo deuna da, eundoko ogitartekoa, esan duen bezala, entrekula holako jango zuen, ez da? Hain beste katxarrokin seguro ez baino aragi harra jango zuen, ez da? Seguro. Bai. Bueno, guantxe gatoz ikastea. Bueno, lagunak eta bikote esan dizuten bezala, ogitarteko ingo dugu, eundokua, eta hemen dakauna da, ogitea, entrekula, eta hemen azukre, piperrautza, kafia eta kominua. Ingo deuna da, xerratu, entrekula, eta ontzen utziko dugu, nasketa honekin. Bai, azukre, komino, piperrautz eta kafia. Baten batez bakazu ez da zer gertatzen, da batemak gillo gehitu nagazue, erez. Hoi ontzen jartzen deunian, ingo deuna da gero, sartaiti pasa, markatu, eta ogilean jarriko dugu. Baina ogilea, aberaztu ingo dugu tximitxurri batekin, bale? Eta tximitxurri jaiteko, hemen daka oreganua, pipermina, batzuia, limoia, ospina, eta xibuleta. Hau denak gordinikan ingo dugu, nasketa bat, ogilea emango dugu, eta gio aragila gainean jarriko dugu. Eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da hemen daka un gazta,
urtu, edo tostatu, pixka sartaian, eta ikusiko dugu, gainetik bota, gainean jarri, edo, bueno, barruan sartuko dugula seguro, bale? Bueno, eta gero lagungarri ingo dugu patata eta patata, eta lagunduko dugu tomate bixi batekin. Ingo dugu hauek zuritu eta prejitu. Eta beste alde ingo duguna da saltxa prestatu. Saltxa prestateko ingo duguna da baratzuria eta tipula ondo goxatu, gero ingo duguna da tomatia raiatu, bertara gota, murrizten utzi, eta behin hoi puntxuan da honian, ingo duguna da. Hemen dakau ardo zurila, siapia, piper beltza, dakabor kanela eta estilla. Naztuko jau, eta hori ingo dugu, patatan lagungarri jarri. Ados? Jarki. Bueno, eta hau esan da lanian jarri berga. Nik arageia jarriko etontzen, eta beste alde, behitu, batzuk jau, zurituko ditugu, 3 edo 4 ale, honeako, eta beste bat berko dugu tximitxurri antzako, bale? Osa, bitako bate tipula hartzia, eta bestiak zen egite unehar gutxin. Manpitxak. Bueno, zue guanatu lana nahi zuen bezala. Venga, eta nik ingotena hemen sartaia jarri ja tipula jartzeko martxan, gero tomatia botatzeko, eta hartuko etontzi bat, ontzen jartzeko aragila. Eta aldi berrian mingaina eman berdio, bikote? Erki. Ikasi nahi dauta asko. Egia zan, ez zenba gauza dazkaun ikasteko, eta zenba gauza hor gelditzen dian, da gero azaltzen junten dian, eta kontatu zizkiguen gauzake bai, eraldatzen bai, ez da? Bai. Zanetezan, igual kontatzen gue, hola ikasi dugu beti, baina gero zeo ze etortzea, eta epa! Ja, kezkak hasten dira, ez da? Gutzako importantia, transmisioa, eta gure aurreko generazioak eta ikasi duten hori transmititzia, eta orduan saiatzen gea gure modura, minoi dena jasotzen, eta horren denetikan ikasten, eta, bueno, pixkat horri biltzen gea. Bueno, hasiko gea esan dezuen bezala, inbeste junga beni juna izela kristo horretik eta 600 urte eta bostun, ze izate guantxe hor industrializazioan hor, ze gauza dazkau hor harrapatzeko eta galduta dazkaunak edo harrapatzen nahi izatenak? Bueno, azkenen gaur egungo gizartea da oso aldakorra, ez, oso azkargoaz, eta esaten deuna, ez, dena ezin da jaso, zuk esan dezu baita, ez, objetuk erabili eta seitun botatzen die, eta bueno, guain, ez, gaude prozesio hortan, objetuk jasotzen, baino selekzionatzen, ez, azkenen importantea da, ondo erabakitzea zer jaso, eta jasotzen deun horrek, zentzu bat eukitzea, ez, eta esan nahi bat eukitzea, zerbait esatea gutaz, kolektiboki, edo pertsonalki, emozio bat zu jasotzea, ez, hortan gabiltz. Eta adibide bat jartzeagatik, zein da objektu horietako bat harrapatu zuena eta ez dakiz egiten dezuen harrapatzen dezuenean, o argazik atea, o replika bat inez galtzeko, edo zer egiten dezu zehazki? Bueno, gu saiatzen geha pixkat euskal kulturan adierazgarri dian objektuak, edo euskal gizarteak erabili dituen objektuak jasotzen, bilduma bat egiteko, eta hortan nahi geha, ja 4.000 piezatik gora dakagu, arantzadin jasua, eta egiten deguna da, hoi dena ondo etiketatu, datu base batian, esplikazioak eta ondo jartzen ditugu, argazki jatea, eta azkenian geha museo bat bezala minoz gera museoa. Daukaguna bilduma bat, gizarteari erakusteko eta ez aztuztzeko zer gehan eta nundik etorri gehan, pixka bat hori. Eta, adibidez, 200 gauza horiatetik zein da hola harrituen utzi zuena, edo gauza simpleke bai, que igual guen oso simple dia, baina igual hemendikan 200 urtea, igual ez duela ez da existituko, ez da? Osa ez duela jakingoz ez da zer dan. Bueno, adiez, komentatu noiz baitez, ez deuna jaso, ez darako guztiz materiala gaur egungoa, baina zer esan handi ematen dona adibidez die, WhatsAppeko txistek, memek, eta gauza horiek ez... Oire galdu ingo da. Bai, jendeek ingenio askokin sortzen ditunak, ez gehanak hasi jasotzen, baina kuriso dienak eta asko esaten dutenak gutaz, ez? Eta pandemia garaian nola jendeak egin zituen, eta bueno, asko esaten dute, ez? Pasa izan genuen momentu hortaz, gauza horiek bai die kuriosok eta, ez? Bai, ez da materiala, baina, bueno, materialetik jasotzen dituguna, pixka die gure arbasoak egunerokuan erabili dituztenak, gura aitona monetatik hasita, gaur egun arte. Pixkat erabili dituzten eguneroko tresnak, eguneroko erramientak, sukaldatzeko tresnak ebai, eta pixkat ez, denetikan... Hombre, nik uste nun pixkat hortikan jungo zinatela gehiago, zoze fizikoa, zoze tresna, baina gero ere bai, kontuatzen ez, igual txistek eta holako gauzak bai harrapatuko dituzuela. Bai, pixkat denetikan. Bai, kuriosidade bezala, aipatzen nun. Hau ziten dut, xerratan moztu, o nola jendeu? Bai, laukitxotan, hori goxatzen jarriko deu, gero jarriko deu tomatekin, eta bai, neko txiki jaiten bazu, gero ingo duna da, ja, hola igual ez dugu, ez da birrindu bihar, ondo geldituko baina. Eta adibidez, materialak, ze materiala hartu dituzue, hola, artxibatzen hasi izatenak? Bueno, guk bateze, bai saiatzen gehala,
azken urtetan ikusi ditugunak, jendeak bota egiten ditun objektuak edo basureta juten dien objektuak, hoie jasotzen saiatu gea. Pixka bat gure aiton amonek erabili zituztenak, eta ez dakit, sukaldeko adibidea jartzen, igual izango zen, duraleseko platerak, eta olako gauzak, botila zarrak, ez dakit, txapa esmaltatuzko ontziak, pixka bat olakoak jasotzen saiatu gea, transmisio hori ez galtzeko eta horrek ematen digun informazio guzti hori ez galtzeko. Pixkat hortan gaude, adibidez, ez? Ja, asko gertatu dana adibidez, etorri nian traktorek eta etorri nian erramenta berrike bai baserriko, ematezun lehenoko ja erramenta dana, ez duela zertako balillo, ez da? Hoi da. Normala da, baita, azkenen jendeen... Ez dia erabiltzen alegia, ez da? Hori da, egunerokotasunen parte izan die, eta orduan, erabili duzten horiek, erabiltzaile horiek ez dituzte apreziatzen, ez? Eta, erabilera galtzen dutenen, bota nahi dituzte eta kitxo. Baina, eske, herramienta guzti horien atzean, historia asko daude, ez? Kontakizun asko daude. Duti gabe. Eta, hori adibidez, narrapatzen jote esate, nun eta nola jartzen dizu? Museo hori esan dezuena, museoan zeko hori nun dakazue? Gudakagu arantzadin bilduma bat, gela pare bat ditugu, eta apaletan ditugu. Ondo gordeta eta ondo estalita. Ez dakagu museoik, baina bai saiatzen gehala, tailer bat iten badugu gaztiekin edo unibertsitatea juten bagera edo, saiatzen gera objektu horiek edo pixka bat ateratzen, pasiora ateatzen, eta jendiari erakusteko. Ez daukagu, ez ditugu vitrinak eta ez gera museo bat, minio beti saiatzen gera edozein aktibidade dakagula, objektu horiek ateatzen. Dela kaiku zar bat, dela botila batzuk, dela baserriko tresna bat, beti saiatzen gera erakusteko nola bizitzien gurar basuak. Eta hau guztia, guaingoz eskuragarri dago, oso ere topatu inbiar esan dezu lurrian edo. Ez, momentuz, hori doaintza jasotzen ditugu, noiz baita erosketaren bat ere indeu, fiesta interesgarri bat izan baldin bada, edo, guk etxen edo izan ditugun baita objektuk, ez? Ikusi deunak, etxen galdu ingo dienak, ekarri ditugu. Berta eraman, eta norbait hemen entzuten nahi bat, eta nahi badu behaien pieza horietako berezitako bateola, zuen eskuragarri zein behar due. Arantza dira ditu. Ditut eskeni, eta bada jendia kasi jabetero deitzen digun horbaitek. Eta beira, nik ditut, ardiei jartzen zitzizkien txintxarrik, edo ditut, ez dakit, baserriko ez dakit zetresna, edo izan duguna kaiku bat, edo... Zer esan behar da, esek hartzeko bakazuela da nahikoa. Ez dakit, inoizu zan nahikoa, baina bizkatenetikan. Ja, zehatikan hori da, etxe bakoitzien eramatekuak, bestekoak, edo danak bere ikutu berezia igual, eta? O material desberdinak ininda, edo... Hoi da, o esan nahi batatzen berezia, edo... Eta pizza horietatikan, zen dia garrantzitsuenak? Mendikan behitu, Maite. Ez dut moztu, osea, que... Tope, dana zurituzu. Oso ondo, venga, hau dana pusketetan da bertara bota. Eta hau tximitxurrian zako utziko dugu, bale? Ados. Hori bota horrea, sarteira. Dena bota, sarteira, olio pixka jarriko jo, eta martxan jarriko jo. Zein india pizza garrantzitsuenak adibidez? Topatu dituzuenak, gustatuko zitaizuenak, hendikan ez dakazuela eskura edo... Nik uste Arantzadin beti egondu da etnografo bat oso emblematikoa izan dena, Fermin Leizaola, eta honek batez ikertu ditu hartzaintzakin lotutako piezak eta hartzaiak behaiek gazteiteko objektuak, eta nik uste igual guretzako kutxunenak edo objektu horiek diala, gazteiteko mundu hoi, marmitak, prensa zarrak, eta nik uste horiek diala gutzako kariño gehien dilegunak edo, baina, Ferminegatik handeagatik. Eta behien artian zein dia desberdintasuna hundienak ikusi dituzuenako, ez dakit, ez da, berdina izan igual karrantzalden ibilideanako arala, arreno bestian, ez da, bakoitzak bere berezitasuna ere eukiko, Igual berezitasun bezala laiak, ez? Formaldetik. Laiak dia, biburnizko objektu lurra lantzeko. Sartrana lurra goita mateko, ez da? Eta horiek igual bai dia, baserriz baserri aldatzen den gauza bat, eta Bizkaian modu batekoa dia, Gipuzkoan beste bat, Nafarroan beste bat, eta horiek dira oso pieza, oso bereziak eta oso aldakorra dianak. Ez daude bi igual, eta horiek oso politia dira. Norbetxek baldin baditu eta botan nahi baditu, guri ekartzeko. Kaso egiteko, bai. Karo, hor herri bakoitzian zeon, hori burnillak lan naitezuna, gero egurra jartzen zilona, eta etxe baten bat altu osalako, bestia txikila osalako, edo lurran gogortasunagatik, pentsatzen da aldatuko ziala, ez da? Bai, eta batzut desgastatuago, eta... Bai. Dekorazioarekin... Bai. Ogi jakiteko tresnak,
Ni okina izan da. Oieke politxak. Ez di asko konserbatzen, asko egurrezkuk izaten dira, palak eta labera sartzeko. Palak eta gero artesa horiek eta... Artesak eta artesa baditugu, batzuk, Bai. eta mino palaik ez. Así que bera, aurkituko bazenukete palan bat, baserdin bateko ogila sartzeko palan bat, hoi politxa, jasotzia. Hori galdetu zuziatik angontxe, Isa okindegiragoaz, eta Isak gainea esango igu, ogi on eta ez hainon nola bereizi eta nola ikasi, gaur egunen garrantzitsua dana, elikadura. Batzuten ez ogila eta zer daka horreko ogitika. Oazen ikastea. Eguerdion, familia, zer moduz? Bueno, hemen nauzue berriro, aida naiz, Orozkon gaude, Isa okindegian gure obradorean. Eta gaurko gaia superinteresgarria da. Zelan bereiztu ogi artisaua. Zelan bereiztu benetako ogia. Kontatuko dizkizuet gakoak. Etorri nirekin. Gaude hemen, obradorean, eta aldarrikatuko dut, zergatik den ona benetako ogia, ez? Ogi artisaua. Bueno, alde batetik, ogi osasuntzu bat bilatu behar dugu, ez? Batzutan ez gara konturatzen zein garrantzitsua den ogi ona jatea, baina egunero jaten dugun elikagai bat da, behin baino gehiagotan, ziurrazki, eta horrek bere garrantzia behar du, ez? Ama orea erabiltzen badugu, iringarbiak, integralak, guzti horrek egingo du ogi osasuntzu bat. Eta ogi osasuntzuak oinura izango ditu gure gorputzan, ez? Orduan, eman behar diogun behar duen garrantzia. Hori alde batetik eta beste aldetik dago tradizioa edo puntu kulturala, ez? Gure herrian, Euskal Herrian, betidanik jandugu ogia, ez da modan dagoela, beti jandugu. Orduan, hori guzti aldarrikatzeko eta mahai gainean jartzeko, gaur egingo dugu kata txiki bat. Beraz, guazen ikustera zelan bereizten den ogi osasuntzu eta artisau bat. Horretarako, hemen ditugu guk egindako bi ogi, gure betiko ogia, eta zazpiazidura. Kata ondo egiteko, erosi dugu ogi industrial bat. Venga, horretarako jarriko ditugu lanean zentzumen guztiak, bale? Hasiko gara ikusmenarekin. Nolakoa den ogiaren kolorea, bai? Hemen ikusten da kafe kolore hori. Ez da erreta dagoela, da kolorea daukala, karamelizatuta dago azukrea. Honetan bez, ez da hori ikusten txuri-txuria. Bigarren gakoa, ukimena eta entzumena. Ikusten duzue, zelan egiten duen kras-kras. Honek ez du ezer egiten. Eta hemen ja ikusten da mamia, ez, beste kolore batekin, ez da txuri-txuria, eta zulotxo batzuk ere ikusten dira. Zuloak egiten dira fermentazioagatik eta amaorea erabiltzeagatik. Zer gertatzen da honekin? Goazen, ikustera. Beitu mamia, azteko txuri-txuria, horrek esan nahi du irina dela ultraprozesatuta. Fibrarik ez dago hemen, eta zulorik erez. Horrek zer esan nahi du fermentazio laburra izan duela, oso azkar egin dute ogi hau. Hauek berez, 24 orduko fermentazioa egin dute. Ogi hau zaintzerakoan nabaritzen dugu azidotasuna. Honek gainera ditu haziak, eta haziak erretzen ditugu lehenago, gero oreari botatzeko, eta ematen dio kriston usaina. Honetan, ezer. Eta ia heldu gara azkenengo puntura eta honena, ez? Dastaketa. Niri gustatzen zait, mamia alde batetik probatu, azidotasun hori nabaritzen dugu hemendik, eta gero beste aldetik azala. Kruntz hori, ez? Eta sentitzen dut asko, baina hau ez dut probatuko. Beno, onarte gaurko aholkuak, espero dut interesgarriak izatea, eta besterik gabe, orain saiatu zuen herrietan, zuen konfiantzazko okindegi artisauak bilatzen, eta kontatuko diguzue. Eta hemen esaten dugun moduan, gora ogi osasuntzua. Hurrengo arte!
Gora, eta gora. Eta eskerrik asko aida, eta gila esan, beti inbierda, Ogi jartzean ian, bai, kurruskari, azal karamelizatu hori, usat jasurra sartu ondo barroa, eta benetako garilla dakan, eta hori, hartzidura luzia, zeratikan. Beti esateu, ogila azkar fermentatu dana, gero ez dizu ondo diten. Eta hor, azkenian, fibra balin bazka, eta daneti balin bazka, eta hartzidura luzia batin badu, esateu lehenengo, eta behinan bezala, lau sabela horregatik dazka. Horriteko, bere fermentazioa eta bere izte, eta guk zuzenien jaten badu fermentazio gabe, gero... Akabo. Jendia esateu, ni utzieto ogila, eta asko sobeto sentitzen naiz. Claro, utzituzu, boio industrialak, pizzak, eta historio jatia, eta asko sobeto sentitzen zara, noski. Ikusiko zuen, ogiona jaten bazu ere bai, hobeto ongo zate, dudik gabe. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, tomate saltxa hau jarraitzeko, hau ondo murrizten utziko dugu, baina gero tomatia botako jo, bale? Eta, bitako batek inbiar ditena da, tomatia raiatu, bertara botatzeko. Ordun, bueno, lau tomate daude, boltxo ondila hartuko dugu. Eta... Zu batzu jakin jarraituko zu, jamen zituzua, bale? Venga, aurrera. Hemen, inbiar dekenadek, zu herri, hau, erditik amostu, hola, txak, eta gero, etxak askazalakin hola hartu, porque egunek moztu itzei. Hola gero, planituan jarri, eta azalakin gehatu artezkun jarraitu. Gero bestaldia, eta hola lau tomateko, bale? Jarki. Venga, hau zure kontu. Eta, behitu, ni patata zuritzen jungo naiz, eta zu tximitxurria txikitzeko ingo hori, bale? Hemen txikitu zu, baina nahiko potolo jarri zu tximitxurri antzako, bale? Zabalako pusketa bokailuan jartzen baitugu, eta gordinikan. Nola txikituko zen du, nahi zuturko bat ematia? Venga, bota, bai. Venga, betu, erditik amostet, maite, eta behin erditik handakatinela, nola jartzet, eta betu, zanpatze, eta ja lan erdikin da eskat. Eta gero ja, paxa bat emate jot, eta hau ja pikatuta dakau, bale? Dos ondo. Venga, zue kontu. Transmisioa. Gora, apuntatu, bale? Txikillakin o ondillakin? Ondillakin, horrekin ondo. Horrekin hola jarri, baina gero eskukola jarri, bihatzak garrapatu gabe. Jarraitu berdezuela da gauza garrapatu eta idazten da dana artxibatzen ondo, Bueno, eta hau guztian helburua zein da? Ez dakit, gaztetxoentzako, o biara munian horreukitzeko dena ondo lotuta, edo zein da? Azkenen motzen esan da, guztionen helburu da, bildumak itxen helburu da, gure gizartea irudikatuta gelditzea, baita, o errepresentatuta, o berera ikita, Azkenen ematen du, historia dagoela bakarrik liburutan, edo, agozkotasunean, baino, objektuek asko esaten digute, gutaz baita, testigu isilak dira, eta ukigarriak. Orduan, hori. Bai, helburua pixkat hoxe, urrengo belaunaldiari, pixkat utzitzia gauzak ondo gordeta, gutaz hitz egiten duten gauza horiek, edo gure aitona monetaz edo hitz egiten duten gauza horiek ondo gordeta guztia. Eta gaur egun saiatzen gauza baltzen, batez gaztian artean, helduen artean, denen artean. Tailerrak egiten ditugu, erakusketa montatzen ditugu. Zer jendea saltze zaizu, nundakazu ez zehazki hau dena antolatuta? Bueno, hau dena antolatuta dakagu Donostin, Zorragako gure egoitzan. Miramonia igotzen dagon egoitzan. Baina pixkat ez gehan ez museo bat eta bertara jendea ez denez etortzen, saiatzen gara tailerrak egiten, Euskal Herri guztitikan. Osa, zuen moitxatzea ikastetxetan, eta... Bai, hola saiatzen gara. Eta zenei gustatzen zaio hau gehiago? Egia zen, gaztetxue garridura ondio jartzen du, o ez dakit sarretxetare hori jute zarte eta heldu ere asko gustatzen zaie, edo... Hori ez da guina izin, baina oso polite izango litzeke, ez da? Bai, zarretxetara ez geha jun, badaude proiektuak Euskal Herrian zehar. Gaila identifikatu sentituko zian gauza askokin, eta igual lagundure behingo zegoen, ez da? Hoi da. Bai, gaiz hauek azkenen baitaren nostalgia, ez? Nostalgia asko sartzen da, ez? Gai hauetan. Orduan, politi izango litzeke bako zerbait itea. Eta aurrak eta gaztianak, imaginatu posible ezun bezala, objektuen gehiengoa ez dituzte ez da ezagutu. Badakagu anekdota bat, oin dela ez asko eskola batea junginan, tresna zarro batzukin, eta erakutsi genien gaztakiteko egurrezko molde bat. Hemengo baserritar batena, eta egurrezko molde bat. Eta galdetzeakoan abertzertako zan, denak esan ziguten panba hoiteko eta gilozakiteko herbidore bat zela. Horren imaginatu kultura zer. Hori nahiko zuen triangelu bat lakasera nago, bibelentzea edo, Eta gazta ze forma dakan ez da jakine. Orduan, hortako da importantia, gauza hauek pixka zabaltzia eta. Eta, hau ze, bilon artean iten ezuela hona guztia, o zeintzu zaudete hau danea antolatzen? Zenba laguntza zaudete? Ez, gure departamentun bagea 10 bat, egia da, modu profesional baten, Zuberritabiok
gaudela, baino gero beste hainbeste ikerlari ditugu, beraien denbora librean, izugarrizko lanak egiten dituztenak, ikerketa etnografikoak, artxibotara juten dira, informazioa eta dokumentazioa bilatzea, beraz, azkenean bakoitzak bere mailan, bagea, 10 bat edo. 10 bat. Eta gero badaukagu talde nahiko potente bat, batez ere jubilatutako jendeana laguntza etortzen zaiguna. Hor talde fidelizatu bat dago, eta ostiralero juntatzen gea... Muxu bat hemendik, por cierto, beraien. Eta eskerrak, bai. Bueno, Maite, hemen bota batzu ja, Oso. eta goen atea honi bitu. Honi ateako jozu, azala pixkat birrindura, eta gero zukuare bai, bale? Berta gotatzeko. Hau zure kontu. Hauek kasi listo. Bai, esan di jau, hemen, zuberri fina, ala zukaldian, Bai. Eurra, matrezio? Saiatu iten geha, bintzat. Ondo, ala berdu. Hemen ningo deuna da, behitu, baina tipula eta kolore pixkat hartzen hasi dela, tomate guztia, esku garbitzak jun nagozu arraskara, bai? Botako deu bertara, eta horren murrizten utziko deu. Gero gainuntzeko baina, botako deu, hori hau berri hau murrizten da nian. Earki goaz, behitu, nagazu tximitxurri jeiten laguntzen jarraitzeko Maitei, behitu, pipermina beta oso pikante zalia zeate? Venga, lau ez, baina bi botako ditugu gordo, bale? Hoi bera bota eta hau nik botako eta harriko iteko menunea. Venga, bi horiek, ondo txiki txortenak endu, bale? Hoiz esan behar bai, ez? Bai, sustarak endu. Barruko pipak ez? Barruko pipak barroa, bai. Ez da okuidoika. Bueno, eta zuek hor lan entzaudeten ian, noiz pasate zuen ondoena? Zegatik horra talde ezberdinak daude, ez da? Eta kita taloietako zein da interesgarriena edo gustokoena zuentzako. Ez igual danontzako ez da berdina, gustokoena. Igual, divulgazioan alor hori, voluntariokin egotea, edo praktikatako ikasleek ere izaten ditugu, eta alor hori ez, ez dakit, jendekin egote hori asko disfrutatzen dugu. Ikusten dezunean, mundu honetan ez gaudela gu bakarrik, eta jendeari gustatzen zaizkiola historia hauek, eta hoi zabaltzen dezunean, bai dela hitzaldi batian, edo erakusketa montatzen, edo bisita batiten, edo lako zerbatxe, edo ostiraletan laguntzea etortzen dian voluntari horiekin, nik uste hori diala momentu politena. Jendeakin konpartitzen dezunean. Baina esan dezuela, 200 tresna askazuela, horra aukerak eta txiki bat inberko zu, ez da? Etxerat, etanak batea jungo, ez da? Bai, hor normaldian 400 ez 4.000, pentsa. 4.000? 4.000 objetu, bai. 4.000 objetu, oza, motz, utza bat juntzain nahi. Horri botatzeko bain. Hemen zandiazu berrintzeko... Bai, bueno, gobeto zan zuko ate baino lehenu, baino berdin du. Atea ino zu horrei aldezun neurrin da, listo. Dan aldrebes. Hemen, bertan. Bai, bertan mota, bai. Hau da dijoa? Hori ere bai, bertara, hori da tximitxurri jantzako. Hori Argentina arraketa asko ite du, hola, parrilla da teite duenian. Bai, gainetik amotatzeko. Gainetik, onduan jarri, bai, goxatzeko. Pues mai, zondutxo. Venga. Eta esan dezue, taierrak ere bai dituzuela, zeiten dezue zehazki taierretan? Badakagu taier bat, bateze jende asko gustatzen zaiona, bateze eskoleta juten geha, eta jende, aurrekin eta ibiltzen geha, eta iken dizkilegu, tresna zarrak eraman, gura itonamonek baserrian euki posible zituzten tresnak, eta, alako asmakizun joku modu bat iken deu, eta behaiek asmatu behar dute, objetu horien atzian, ze bizitza eta ze pertsona zeuden, eta, taier horrek adibidez, asko funtzionatzen du, eta jendei asko gustatzen zaio, eta, ateatzen din historiak eta ateatzen zaizkien gaztei imaginazioa, pasada bada, egia esan oso politia eta oso kuriosua. Eta, oire politia izaten da, ikustia behaien reakzioa, eta, bai. Ondo, nola goaz, tximitxorrilla martxan, patatake martxan, tomate saltxare bai, eta, bitu, zikolore hartzen nahi daian, Bitu, alegit ja oin behar deuna, berezi, ja gaurkoan bai, Kafia, egin sekuela jarri aldezu kafia. Ez, harritxuta, bai. Berpiztu ingo geha honekin gara, berpiztu ingo geha. Ondo, zandakoa, hau martxan, oire martxan, eta ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo geha. Zehazki jungo geha, Elkano gaztagunea, Donostin dago, gazta mordoazka, baina gaur goaz, behi gaztekin, goazen ikastea. Eundokuak. Haupa, Joseba, Iker izeta naiz, Elkano bat gaztagunetik, Donostitik, eta gaur, Ardilatxaren herrialdean, behi esnekei buruz hitz egingo dizuet. Etorri nirekin. Ni Iker izeta naiz, Elkano bat gaztagunekoa, nahi gabe sartu nintzen proiektu honetan, Ramolizaga enere jefia esanean, gaur egun, beak ekoiztutako gaztak ekoizten ditugu, bere omenez, bere gaztategian nahian, eta beak 2015an duela 10 urte irekitako dendan gure inguruko ekoizleen gaztak saltzen ditugu.
Eta kuriositate moduan, esango dizuet, despistatu egitenean eta emozionatzen garenean, ia 100 gazta mota ezberdinera iritsi gaitezkela gure dendan. Bueno, ikusten duzuenez, ekarri dizkizuet, taula hontan Euskal Herrian ekoiztutako behi esneki desberdinak. Jogurra, gurina eta 3 gazta desberdinak. Danak behi esneakin ekoiztutakoak. Hasiko gara jogurrarekin. Jogurta, ez amaenea baserritik ekartzen dugu, erreziletik. Ikuste dezuenez, ja jogur oso krematxua eta harina jateko. Nik egunero gozaltzen dudan jogurra da, beti fruituekin oso ondi joalako eta dakan testura pasabat delako. Proiektu honek bere ganadu propioa dute eta ez bakarrik jogurra beste ekoizpen batzuk ere egiten dituzte. Adibidez, hemen erakusten dizuedan gurina. Ez da gauza nahiko arrunta hemen Euskal Herrian, batez ere hegoaldean, ez dugulako gurina ekoiztu duten ekoizle askorik. Hemen behi gazta egiteko ohitura asko egon ez dalako eta esne gaina kentzeko gurina egiteko hemen ohitura eduki ez dugulako. Zein izan da ohitura hegoaldean behi gaztari buruz? Hemen ikusten duzuen behi gazta xamurra. Da betidanik edo etxeetan egin izan oidan behi gazta. Ia hilabetera iristen ez den gazta, oso leuna, oso xamurra, zaporez hola azidotasun punto batekin eta oso ondo gratinatzen dena. Behi gazta hau lekarozetik ekartzen dugu, kortariko bordatik. Julenek, idiazabalago gazta aparta ekoizteaz gain, behi gazta xamurra bere ekoizten du. Guazen orain, iparraldeko gazta batera. Hemen ikusten duzuen gazta hau, bere osotasunean 6 hilabete dituen gazta da. Gamartetik ekartzen dugu, biok etxaldetikan, eta ez da gazterik usirik hegoaldean ezagutzen dugun gaztarekin. Pikante puntu badaka, zaporez ja pixat intentsua hartzen du, eta azal natural polit-polita daka. Kuriositate moduan, ekoizle hauek gaztaren lotea, gazta egin zan eguna, bere azalean markatu dite dute. Martxoaren 28an. Bukatzeko, gazta urdina. Nei beti gustatzen zait, gazta daztaketak urdinakin bukatzea. Urdinak ematen potentzia puntu hori azkenerako usteko. Kasu honetan, mutiloatik ekartzen dugun behi gazta urdina da. Mutiloan, Beñat Telleriak behi gazta ederrau ekoizten du, Beñat nire klasiki izan zen gaztagintzan hasi ginean, eta aprezio asko duan proiektua da niretzako. Proiektu oso txikia, baina maitasunez eginda, eta lan asko dakarna bere atzian. Elkano bat, gaztagunetik animatzen zaituztet haien produktuak erostea, konsumitzea, azoketa jutea, edo bestela, elkano bat gaztagunera etortzea. Agur! Aupa Iker, eta gora gure gaztak. Ai ama, ze gauzta, ona dazkaun hemen Euskal Herrin, behianak, hauntzanak, ardinak, nazketak. Eskerrik asko eta jarraitu horrela, goxatzen, Donostiar guztiei eta juteian guztiei. Bueno, gaztak eta topatzea aldia hola, koazulutan da, jakiak eta estila esategu bai topatzen dela, ez da? Bai, estila topatzen da, eta... Eta esategu bere ondo da hola gaina, ez da? Eta topatu izan dira, inkluso lehendabiziko ogian fosil batzuk, ekialde hurbilan. Ja, hori izan zien, noiz da, guendala 14.500 urte. Bai, lehendabiziko ogi pusketak. Ogi pusketak, bai, fosilizatuta. Bai. Bai, zatikan lehen hori gaina, norbaiten, beste aldea gote esan nian, jartzen zizkuen ogik eta gauzak eta jarrik eta bere gainen, ez da? Hoi da, taulakoak eta topatu daitezke, bai, hoi da. Bueno, gurean jarraitzeko hemen, ikusi zuen tomatia zema murriztu zaigun, barazkik ondo inda, tomatiaren murriztuta, eta egin behar deuna hemen, gainuntzeko osaiak goxatu eta barroa sartuta. Piperroi goxatzeko, hemen piper batzuk dena ez, bale? Batzuk puskatu, eta hoi puskatzekin bitartian ingo dena hemenen ardo zurila murrizten laga, bale? Ja nola tomati eta tipula eta ondo murriztu doan, guain ardua murriztean nien gainuntzeko dana botako dio dar. Dana ere ez, Hau dena bai, estiare bai, baina kanela eta piperra gutxillo, bale? Ados. Zu bota piperroietako 15 taleola eta zanpatu pixkat. Ados. Eta zu jarraitu tximitxurriakin, bale, maite? Inberdezuna da hemen, ospina dakau, baina limoi pixkat, ospin pixkat, eta gero olioa emango izu, bale? Olioa eta gatza. Hemen oreganua dakazu, eta tipulin hau dena hartuko zu, jarri hola trabeska eta txikitu, bale? Eta esan dakoak, gero botako jo zure bai, hemen, olioa eta gatza, bale?
Venga, hoi zuen kontu, eta nik ingotena da betu patata hauek, ja biguña daude. Behin, potxatuta daudenien da biguñak, ingotena energia eman, kanpotik urruskari utzi, tola barrua xamurra gehatuko ja, bale? Bueno, ikusiet eskutzik etxeatela etorri gaina, ezta? Eta esan dezuen bezala, eme erraminta sarra, basadoete ja, erraminta esain sarrekin, gutzako bai sarrak dianak ez ditugunak erabili, baino galzorian daudenak, ezta, alegia? Hoi da, bai, saiatu geha ekartzen pixka bat ikusteko edo jendik imaginatzeko, ze jasotzen dugune bai gure bilduman. Azkenian maten du, bakarrik baserriko tresnak eta jasotzen ditugula edo gauza oso zarrak. Baina, bueno, ekarri ditugu, pixka bat, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan edo, sukaldian tipikoak zian objektu batzuk, ekarri ditugu. Nik hemen badakate bai, behitu, Kustal dituzu hemen sifoia hauek, Ah, bai? Bestia hori, bai. Tikadora. Eta sifoiak. Guandik ez ditut erabili. Hola, berbaitu zue, amane bai, eta aztertu eta... Jokeo ekarri hemen, Hoi seguro. Egunen baten igual, esperimento matiteko, erabili, sukaldenzuk, Oiek. Bueno, eta... Egongoa zerbait hola esaten zuela, falta zaigu hau bilatzia, oso zer nahi dezuela eta kostatzen nahi zaizuela edo. Ez dakit. Ez dakit, sorpresa da, bai. Zerin da azkeniko sorpresa eukidezuena adibidez? Bueno, ekarri ziguten horrelako makina bat, orain dela urte pare bat edo, fideuak iteko erabiltzen zana. Eta makina bat, pasta sartu, eta fideuk behak iten zituna. Guk uste genuen fideuek betidanik erosi jentziala inak, baina zan itxian fideo behak iteko. Orduan, bueno, pues bai, gauza kuriosoa, guk ere ez degunez kontrolatzen denetikan, etorri ala ikasiten dugu. Eta ekartzen dizkigutenian gauzak, ikasiten dugu objektu hietatikan. Donostin eginda zegoen gaina. Bai, makina. Erreminta hori, bai. Donostin dinakua, Bai. Donosti arrazan. Eta hau guztia, hau arantzadi lan ezateko, zer ikasi dezu ezu ezazki, zer ikasketa dazkazue? Bueno, guk historia ikasi genuen, bilek, eta hasi eran interesatu ginen gehiago arkeologia gatikan, baina gero, etnografian eta mundu honetan ibiltzen gira gehiago, baina bilek ikasketa historialaria. Historialaria, bale. Eta, arlo hontan jarraitu nahi dezue, guantxo hortze zaudete lanian, edo bakazue beste zerbait eskuartian, edo jo esan dezu honekin ibiltzen zatela, baina jo segun zezazoitan ibiltzen zatela arkeologia ja, osea, bai... Bai, udara partian gehiago ibiltzen geha arkeologuai eta laguntzen. Gu bere hortan ez dugu hainbeste arkeologiain, baina saiatzen geha arantzadiko beste arkeologo batzuri laguntzen, eta urtean zehar ibiltzen geana da, erakusketak montatzen, liburuak idazten, pixka bat denetikan, batez divulgazioan. Jendiari ezagutarazteko ziten dugun, eta gure arbasoak nola bizizian, eta hori ez dadin galdu, batez hortan. Guain esan dezuela, diman dao baserri bat... Antzasti. Bai, dakaela bai hiriburuko erropa eta hiriburuko klasiak eta gero baita ere baserriko jaskerak eta baserriko oituran are bai. Eta oso polita dago ikusteko, bai, ze desberdintasun, ze matezun, 40. hamarkadan, hola bizizian, bai, segun zeintzuk. Ez alda ala, leku berdinean eba zeuden klase desberdinak, ez da? Gaina horako proiektuko oso garrantzitsu bidez, iniziatiba propio batetik ateratako proiektua da, eta nik uste dut, ez? Bai, bia izpakin honitzen nian, emategunez behaien gurasoketan lagazuten dena, eta aprobetxatu intzuten, ez da? Zekaen familia bai hiriburuan, da bai baserrin, ez da? Ze importantea da sensibilizazio hori, jenden partetik, bai, polite da. Bai. Hau listu da kasu, bota esu bota puntxu bat, eta bestia hartu dut. Bale, haure birrinduta. Bale, birrinduta. Behitu, hemen ardua murriztuta. Eta hau zure kontu, behitu, hori horrea bota. Botako siapiare botako zubertara. Kanela pixkat. Eta dena nazkola goiarakin lasai. Osongi. Estilla dena bota gozo ibiliko gea, kanela pixkat eta siapiare dena, bale? Osongi. Bale, nik patata goia itxura erraka, atein goitut. Eta hemen jarri bete gazta urtutzen. Bale, eta bestian olioak enduko eta horregatik atatea hemen lagartikua. Eta egin goetena olio bate eta hemen txe pregitzen hasi, haragila. Bale, hau hola. Hau horrela. Betu, horrela zingo gaina. Zinda bizi hau. Hau dena, ez? Zindu, olioa. Bai, hori dena, kanela dena ez bota. Ez kanela. Pastela mango. Bai, puntita bat bota diot, pixka bat bakarrikan. Eta estilla denare bai. Estillare bai dena, bai. Osongi. Haure preste, nik uste. Bale, hori bota horrea, bota hause, eta bain olioa, eta hau, eta hemen
Horre eman diot goiara, eta hartu amendekan eskun sardezka, eta sardezkakin pixka ligatu olio botatzen zunian, bale? Bai, Bale. hau dena botako diot. Bai, Edo puntu bat, dena, bai, dena. dena. Hor botatzen diot danetikan, Oreganua, Vale. tomilua, hor belarra gehiena gustatzen zaizkizuenak. Hemen gotena da patata berena gatera kanpora, eta hemen jau bero da hola, hasiko naiz hemen aragila pergitzen. Eta mundu digitalizazio hainbeste eginda, ia eginda, bestia eginda, zer egin behar diozue aurre guain, zer gauza datoz? Bueno, gutzako importantiena ez da dila galdu, gure arbasuak, gure atxonamonak, gure gurasuak, eta gure euskal gizartiak urte guzti hauetan ikasi duna eta transmititu duna, ez dadin globalizazioan eroi eta ez dadin hoi galdu. Nortasuna mantendu, ez? Azkenen, bai, mundu digital baten biztiga, eta importantea da baitare hor sartzea, eta ikastea, eta arekin bat ikea, baina betire, nortasun bat mantenduta, eta gure identitatea galdu gabe, ez? Adibidez oin saiatzen ari gera, esplikatu ditugun objektu horiek denak, eta daukagun ondare guzti hori, saiatu webgunera ateratzen, eta metodo digitaloi guztiak eta erabiltzen, pixka bat jendeari ezagutarazteko, baina, webgune eta era digitalian edo. Denak ordenagailuan bidez, ikusteko zer dakagun, eta zer jaso dugun, eta etorkizuneako zer utziko dugun. Orduan pixkat hortan saiatzen gara, eta hori da gure erronka orain. Bueno, hemen 3 inditut, antzekuak, bale? Bai. Bale, hau zenenik tokatzen zaion handiena, Justen nahiko igualak inditutela. Bueno, hemen gotena da hause iriki, eta tximitxurri jagin hasiko geha. Oso, Ai, ama, erren jo, olin jo gehiago botako jo. Bai, Bai, pixka bai. Venga, bota olin jo gehiago. Oso ondo, earki. Eta haure listoak hau, hobi tartian sartzeko. Hemen behitu, lagunduko jazu. Zu berri, hemen. Jarriko zuna da, hau kenduko zut hemen dikan, haure bai. Eta hor jarriko zut, tomatia indeuna. Bale. Bale? A ber, ontzitxu hementxe dakat, honekin, a ber. Eta gero patatak sartuko izkiozu gainean, bale? Bale. Venga, eta ni ogitartian jartzen fungo nahi zauze. Bale. Hemen, txe. Zuteko listo, jalanak Ze eta ondo, pixka ze bai ondo eta da pasa, inda, pixka bai eta vale. pasa eta txukundu. Oso ondo. Vale, hemen jarriko dugu hau. Horrela, xe. Ai, ama, eharra bitarteko inberdeuna. Ona. Bueno, eta zuei, lan hontan zaudetenetikan, errealitatea bestera bate ikuste zue, o ze... Bueno, errealitatea berdine da, ez? Baina azkenen, jendekin tratatzen, edo... Ez, gauzak ikertzen ikasten, bai ezautu dugu igual, errogotik, sakonagotik gure gizartea, ez? Gure ohiturak, gure pentsaerak, gure egunerokotasuan erabiltzen ditugun objektuak batez ere, eta bai, errealitatea aldatu, ez dakit, baina ezagutu gehiago bintzat, ez? Hobeto ezagutzen gehala. Eta gauza asko ematen duna gaur egun asmatzen ditugunak, asmatuta daudela. Ikutu berri bat eman dio, eta handik inde jau. Hoi asko ikasi dugu, orduan, hoi importantea da. Bueno, lagunak, ierra, horre xamurra. Hauek eskuekin Hemen da beste hiruboka jokiteko, bale, hauek olaxe. Venga, gojango dugu orduan eskukin sartu horrela, bildurri gabe. Oso Hemen gaztari ingotena dago, nola urtu da, nola gainetik botako jot, behitu, Ai, ama, earren dio gorkoan. Earra bitartekua. Bai, joder, zitxula. Erretako garrapatu behar denik hemen. Bueno, hau, behitu, todas pintos tautako gaula, gauza earra. Oi, ama. Bueno, eta guantxe esku artean zer gintza bete, urtia bukatzeko zein berdezue. Bueno, gure proiektukin jarraitu, bez? Gure bilduma, Arantzaiko bilduma etnografikoa katalogatzen jarraitu. Hoi da. Eta pixka bat hori, formalizatzen, ez? Zentzortan, hobeto gordetzen, pentsatzen nola sistematizatu dena hobeto, eta urte berriko erronkan, nik uste hori... Bueno, baditugu pentsatuta erakusketa batzuk, eta liburun bat, eta horako gauza batzuk, orduan, jungo diateatzen pixkanaka. Bai. Bikain, bueno, hau... Hola ikustet pixka triste, orduan gainetik pixka jotako jot, bale? Politako ikusteko, hola. Earki. Ona, earra indigu gaurkoan bai. Hor, eundoko patatak, eta hemen behitu, Pena, mati tapa jartzia baino, jarriko jo, Hola, trabeska pixkat. Zue ikusteko. Naze itxura, Hoi, bota manda sekateta. Hau azpikaldia, gi lagun. Hola, zeutzeko jo? Bota mango zio. Hala. Hola, xe. Hala, Joder. Bueno, lagunak, eskerrik asko horreoteatik,
Hemen eharra dakau, baino, ez te garbituko zatikan, porque moin beste bio gitarteko inberditu, vale? Bueno, mi esker horretatik jarraitu goxatzen, eta guri informazioa harrapatu eta urrengo horre uste, vale? Mi esker. Agur lagunak. Agur.